bi aste besterik ez, Gros erremonte txapelketa eta Garagardo festarako. Galarretako jaialai frontoian, Hernanin. Gaurkoan, frontoira etorri gera, banakako finala ikustera. Gure lagun Endika Juanenean kontra. Gaurkoan giro politia egongo da. Ben ikusten duzu, urriaren 11an jokatuko ditu. Jokatuko dute. Abalera Barrenetxea, Aldade Juanenean, Seguro la Berrañaga, Ezkurra, Azpiroz. Bi finala aurreneko eta final handia. Txapelketa espres da. Egun berean jokatuko dira, 3 partidu. Nik etxiko naiz, Mozkor, txapela jartzea. Fotokola! Barruko DJak, Axel eta grabatzen ari den Imanol Costa, eta kapoan beste DJ batzuk egongo dira, Xolobo Gantza. Galetzen ari zarete eta bai, fuktrakak egongo dira, fuktrakak. Bueno, Juanenearen azken sakea. Barrenetxeak 27, Juaneneak 29. Txapelea Juanenean zago. Ondo, Patxago, ondo! Hau, dazkonaz gehiago,